Arratsaldeon guztioi, bertan zaudetenei eta pantailaren bidez jarraitzen gaituzuen hori ere. Eskerrik asko Bidebarrieta elkarguneak antolatu duen topaketa honetara gerturatzeagatik. Literaturarekin elkarrizketak 21. mendean hitzorduak batu gaitu hemen. Eta batez ere gaurko gaiak, literatura, bakardadearen leku jendetsu hori. Ana Malagon eta Iban Zaldua idazleekin. Ongi etorri biok. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ordubeteko iraupenekoa izango da hitzordua. 50 inguru Ana eta Ibanekin solastatzeko, gehi beste 10 inguru zuegin galderak eta erantzuteko. Hasiko naiz biografia txiki bat egiten aski ezagunak baldin badira ere. Iban Zaldua geografia eta historian lizentziaduna da ikasketez eta ofizioz ekonomiaren historia irakasle EHUko letren fakultatean. Baina batez ere idazlea dela esango genuke. Eta literaturaren arloan ipuingintza duela genero kutxunena, orain arte egindako lanak erakusten duen bezala. Hainbat edabidetan idazten du euskaraz edo gaztelaniaz, baita oharrak eta ondarrak izeneko blog propioan ere, ironikoa da bere idazteko estiloa, umoretsua, zorrotza, 3 aldiz eraman du euskal literatura saria. 2006an etorkizuna ipuin liburuarengatik, 2012an haur eta gazte literaturan, eta 2013an gaztelaniazko saiakeran. Jorratzen dituen gaien artean, seguruenik gure gauza deitu dion euskal gatazkari buruzkoa da esanguratsuena. Ana Malagon berriz, ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua da, zerbitzu eta produktu digitalak diseinatzen egiten du lan, eta hainbat edabidetan idazten du, tarteka, Kontatx zaharretik blog propioan egun, eta aurretik samuraitasuna izenekoan. Eta hortik eman zuen hain zuzen paperera idazteko saltoa, lasai ez da ezer gertatzen liburuarekin, 160 mikroipuinez osatua. Ondotik beste 2 eman ditu argitara, gelditu zaitezte gurekin, eta azkenekoa ez daki zertaz ari zaren. Azken liburu honengatik, Gipuzkoako liburu denden elkarteak ematen duen zilarrezko Euskadi saria jaso zuen. Eta behin idazle batek esan zion bezala, Beñat Sarasolak Sautrela saioan, izenburuak bata bestearen ondoren irakurrita, bata bestearen segida direla dirudi, jolas moduko bat egiten dezula dirudi. Anak ironia eta umore zipristintzen ditu bere narrazioak, bakardadea, inkomunikazioa eta zaintzak dira besteak beste, liburuotan jorraten dituen gaiak. Aurkezpenak eginda, orain hasiko gara bakardadearen leku jendetsu honetaz hitz egiten. Eta lehendabiziko gauza aipatu nahiko nukeena da, lehenik eta behin izenburua bera oximorona dela iruditzen zaidala. Bakardadea eta leku jendetsua bata bestearen infrentzua izan daitekeelako. Eta galdetu nahi dizuet, zer begiradatik begiratzen diozue izenburuari? Baina zuri okurritu zitzaizun. Lehenengo zuk erantzun beharko zenuke. Ez, bueno, nahi oso idea dukitzaile iruditu zitzaidan, nik ere eman nuen beste izenburu bat, baina nireak etzukan konparaziorik Anarenarekin, ni oso txarra naizelako izenburuak jartzen, hori lehenengo gauza esan behar dudana da. Baina asko gustatu zitzaidan zeren eta, iruditzen zait nahiko ondo laburbiltzen duena idazleok egiten duguna. Alde batetik, iruditzen zait dela oso berez, oso langintza, ze ofizio izatera ez da heltzen ere kasuan bintzat, bakarrik enfrentatu egiten zera, kasu honetan, hori ez, Word dokumentuaren horri zuriarekin,
Eta gainera zalantzak, bakardade horrek ematen dizun zalantzak, ez zaitu sekula abandonatzen. Berdin dio zenbat urte daramazun asuntoan, ezen ezpaitakizu egin duzuna, baliokoa den ala ez, hau da, hori jendera, pasatu behar den momentuaren panikoa beti da hor, ez. Gero, da langintza bakarti ere iruditzen zait, ze bueno, naiz eta konplizidadeak sortzen diren literatur munduan eta taldeak egin daitezken eta taldearen babesa oso nada aurrera ateratzeko, azkenean beti zaude bakarrik. Diot, momentu hori iristen denean, ez, entregatzeko asuntuarena, ez? Eta bestetik bizitza luzea delako eta bitarte horretan konplizeak izan zaizkizunak traizio egiten dizutelako eta zuk ere egiten dizulako traizio haiei ere, ez? Baina bestalde, iruditzen zait jenderik gabe, hau da, gizarterik edo ingurunerik gabe ezin dela egin, ez? Hau da, erabat bakartia izango litzateke nik hori, eguneroko bat idatzi edo niri puinak idatzi eta kajoi batean sartuko banitu. Eta ez tezu hori egiten. Momentu batetik aurrera hori, hasten da jendez inguratzen, idatzi duzun hori. Eta dela zure lehenengo irakurle edo lehenengo irakurle konplizeak, dela gero editoria etortzen denean, eta dela gero, kaleratu egiten denean, irakurle klub batera joaten zarenean, edo kritikak hasten direnean agertzen, edo aurkitzen dezunean zure irakurle bat. Orduan, jendez betesten hasten da alde horretatik, ez? Eta gero ere jendetsua da, naiz eta langintza bakartia izan, esango nuke ere bai, jendez ez badago beteta, idazten duzuna ere ez duelako balio, ez? Nola baita esateko hau da. Zuari zera jasotzen oihartzunak, gizarteak, jendeak, eta zure esperientzia propiotik ateratzen direnak, edo irakurtzen duzen horretatik, edo kontatu egiten dizuten horretatik. Eta orduan, nabaritu behar da hor ere, zerbait dagoela atzean, ez dena bakarrik norberaren burujana, ez? Eta orduan, eta uste hori dela ere literaturaren eta fikzioaren batez ere erronketako bat, ez? Horri alde horiek jendez betetzea, ez? Hau da, eta fikzioari buruzari garenean pertsonaiak jende bihurtzea, ez? Hau prestatuta nekarren etxetik, nabaritzen. Eta nik elitu nahez, eta hori esaten ez azkenean, zuk esaten zu, bai, dena esan duzu. Bai, azkenean, nik uste idazten dugunean aigea horri alde horiek jendez betetzen, eta aigea pertsona joien bakardadeak konpartitzen eta gureak egiten eta gure bakardadeak behaienak egiten ere, bai, ez? Orduan, oso izenburu, bai, erakargarria da, zen badago oksimoroi bat, baina nik uste gaur egungo gizartea bakarrik, jende askoz inguratuik dagoen jende bakartiaz beteta dagoela, eta horiek diela bai gure historiak elikatzen dituztenak, ez? Eta bakardadeiek, nola, bueno, badaude bakardaden arteko elkarrizketa moduko bat ere bai, ez? Eta literaturak horretarako esparru oso, bueno, berazgarria edo posiblea sortzen du, ez? Eta hori da neurri baten, eta gero prozesuan hori da, pixka bat Ibanek komentatu duna, ez? Bakarrik gaude idazterakoan, baina ez gaude hain bakarrik irakurtzen deguna jaso degulako, entzun deguna, ez dugu isolamenduan idazten, eta ez dugu erabateko, ez gaude basamortu baten erdian idazten, baizik eta elikatzen dugu gure burua besteen bakardadetaz, baina eta horiek egiten txugula, hori ditugu gureak. Esango genuke leku jendetsu horretatik edo proposatzen dituen gauzak eta uniberso ez elikatzen zaretela, baina gero lanketa hori dana, observazio hori dana eramaten dezutela zuen baitara eta bihurtzen dela lan bakarti bat sortzen dezuten bitartean.
Nire kasuan, bai. Eta hori da, behar bada, gehien idaztearen kontu hontan, gehien disfrutatzen dudana, da jasotze lan hortan, eta gero hori, nasketa hori sortzean. Hori da, gehien disfrutatzen dudana idazterakoan, eta bakardade horiek hori, elkar harremantzen eta kontu hortan da, bai, gehien disfrutatzen dana, nik behintzat. Eta hori oso bakarrik egiten den prozesua. Ados nago. Bai, aipatu duzu, noski, ipuinetako pertsonaiek ere leku jendetsuak bihurtzen dituztela ipuinak. Eta nola bilakatzen da orduan jendetsu ipuin bat, gutxi izaten baitira ipuinetako pertsonaiak? Bueno, ez dakit hain gutxi diren, ez. Nik daukat impresioa, ez dakit, Pérez Roberteren novela batean 700.000 pertsonai dauzkanak, nik Alice Munroren ipuin batean 4 pertsonairekin askoz ere jende benetako gehiago aurkitzen dut, ez. Osea, ez da hainbeste kopurua, nola atzean dagoena, ez. Eta egia da, nobelarekin konparatuta, non bai, pertsonaiak daukan horren eraikuntzak eta arkitekturak esan genezake badaukan garrantzia gehiago, eta hori Foster Wallaceek esaten zuen, ipuinetako pertsonaiei begi ertzearekin begiratzen diegu gehiago, nobelakoekin bizi egiten gera, aldi berean, askoz ere laburrago bizi gara, baina horregatik niretzako erronka handiagoa da, hori, apenas zirriborro den hori nola bizitzaz betetzen dezun, ez? Nola lortzen dezun ez izatea estereotipo huts bat edo, ez? Eta, bueno, hori nire ustez, azken finean, lortu behar da asko pentsatuz, eta irakurleari ezin diozu eman horratzean dagoen guztia, zer orduan bai novela bat egingo zenuke. Ez, baina zuk gorde behar dezu zuretako, baina argi uki behar dezu pertsonai horrek edo atzean daukala background bat, dauka historia bat, dauka biografia bat. Eta, bueno, oso zaila da, sutila da, ez iristea, ez muga horretara, ez hori, esate dizute, hori, uda honetan egon naiz nire buruaren kontra eginez egon den polemika guztiagatik hori Alice Munro irakurtzen berriro edo, en fin, ez, orain nahiko nago liluratu eta lagun batek errealatu berri didan ipuin liburu batekin, zuek aien ezagutuko, nik ez nuen ezagutzen, idazle irlandar batena Claire Keegan. Ipuin batzuk, Antartida deitzen dena. Ipuin batzuk, en fin, baina onak direnean dira ikaragarriak. Eta hor, ikuste duzu, hori, ez, pertsonaien atzean kontatzen dizuna baina askoz gehiago dago. Eta hori da netzako, esate dizudan bezala, eta ordeanik, hori, novela askotan ikusten ditu dena dira moniegoteak. Eta horregatik, ez dakit honekin erantzuten dudan. Hemen jasi nahiz improvisatzen. Nahi kasuan adibidez, nahi interesatzen zait, bai irakurtzeakoan, bai idazteakoan, bakardade koralaren kontzeptua, ez? Azkenean, nik uste, posible dela ipuin batek eukitzea pertsonai asko ere, baina, bueno, 2-3 baino gehiago ere, bai, eta bakardadearen zentzu hori koralagoa bihurtu, eta azkenean ikuste duzu, adibidez ez lekuak erabilita, edo lan esparruak, edo familiak bezalako instituzioak, eta hortan, horietan pertsonai desente sartuta areagotu dezakezu bakardadearen hori kontzeptu hori, ez? Eta bakardade koral horiek nahi bintzat asko interesatzen zaizkit zen ikusten dira, ez? Bakoitzaren gabeziak, eta Ibanek esan du bezala, ez? Ipuin liburu honetan bezala, badaukazu ez dut dena kontatzen, badago isiltzen duzun asko, eta hor, irakurlari eskatzen diozu gehiago exigenteagoa da, novela baino ipuina asko exigenteagoa da, baina hor
bete dezake bakardada hori edo informazio falta hori bete dezake irakurleak bere ikuspegitik, bere ulertzen duenagatik eta Hori esan behar nizun zuek, zirrimarratzen dituzuen personaiak bere sakontasunarekin irakurle bakoitzak ematen dituzute detailen arabera areago eramaten duela personaia irakurleak, ez? Ibilbide hori izan daiteke. Bai, azkenean daukazun espazioa nolabait mugatua da, norbera mugatzen du, erabakitzen duen ipuin bat dela eta ez novela bat, ez? Eta bai, nik uste nik errespetu handia diot irakurleari eta bere adimenari, eta bai, benetan, misantropoa naiz, baina ezain beste. Eta nik uste dago hor, neurri bat dago, ez? Gehiegi kontatzen bali madezu haizea errespetu falta baten erortzen, eta gutxiegi kontatzen bali madezu ere ezin dituzu gauzak hain irekiak utzi, zeren hori da, eskatzen ari zara irakurleari zuk egin dezazun lan bat egitea, eta hori ere errespetu falta bada. Hor badago, ez, neurri bat, informazio dosiak ematerakoan, non hori, batutan marra fin bat izan daiteke, baina errespetuaren, ez, adimenaren errespetuaren muga hor dago, eta nik behintzat oso kontzienteki lan egiten dut hortan, zen, bai, iruditzen zaite oso garrantzitsua hori, irakurleari errespetu hori ukitzea. Hori iruditzen zaite importantea, hori ez, lehenengo irakurlea edo editorearen lana, ez, editore edo lehenengo irakurle baten lana da hain zuzen ere, hori ez, oreka horretara iritsi zaren nolabait esatea, ez, eta iruditzen zait, oso ados nago zurekin, ez, puntu hori lortzea da zailena, ez, duela gutxi egon nintzen irakurle klub batean, eta esan zidaten gehiegi kontatu egin nuena batek, guztietatik batek bakarrik, beste guztiak zeuden ados horrekin, eta atera nintzen txofe egin, precisamente hori zen nahi, eta ez dut nahikoa, ez dut gehiegi kontatu, ez nuen uste, baina igual bai, eta, en fin, oso ondo joan zen, baina bat horrek, ez, eta... Gehiago ematen da kontrakoan ikusteet, Kontrakoa gehiago ematen da. Badaude ez, Deus Ex Machina amaierak dienak eta bapatean, edo, bueno, alde batetik, Deus Ex Machina amaierak daudenean, dena konpontzen da ezakigu zergatik, baina hori amaiera txarra da, Deus Ex Machina amaiera bat. Bai, oso txarra. Eta gero, nahi asko amorratzen dauten amaiera dira oso amaiera irekia dienean. Eta hori dutzen zait, batzutan etzenekiela nola amaitu, eta utzi dezuela irikita, eta irakurla konpontzen duen. Eta hori dutzen zait, respetu falta bat eskatzen nahi zailako gehiagi irakurleari. Hor neurri badago ere bai. Hor gerta daiteke pasatu zaizula zeo zer, ez? Nik alakoetan itzuli egiten naiz. Hau da, nahi mota horretako ipuinetan, hori bukaera irekiak dituzten ipuinetan, nire lehenengo, nik deabroaren abokatu egiten, lehenengo egilearen alde egiten saiatzen naiz, eta ni zain naiz tontoa, eta joango naiz atzera, eta batzutan aurkitzen dut, eta nintzen tontoa, eta beste batzutan hori egiten duzu bezala, eta kabreatu egiten naiz, horrez, efectivamente, etzenekin nola baitu. En fin, sartu egin dit, ez? Eta ordea, Deus Ex Machina bukaera horiek, ez, batzuek konfunditzen dituztenak bukaera hori ez, nola baita susteko bukaerarekin, bukaera sorpresiboarekin, ez dena gauza bera. Hau da, nik uste dut, ni oso zalea naiz, ez, mota horretako ipuinarena, hori izan delako nire eskola, eta, egin ditut ere bukaera irekiak noski, eta, hori beste tradizio bat da, ez, nik gutxiago jorratu dudana. Baina, bukaera sorpresiboekin gertatzen dena da, hau da, sorpresa izan behar dute, baina ez guztiz. Esan nahi dut, pista batzuk, botatzen joan bera izan dezu,
Ni normalean botatzen dut ipuinaren hasieran, edo lehenengo paragrafoetan, baina gehiago izan daitezke. Eraman behar dutenak irakurlea pentsatzera, naiz eta sorpresa hartu duten, gai azkarragoak izango balira, gai izango liratekela bukaera hori asmatzeko inevitablea zelako, hain zuzen ere, ez? Eta hor dagoela erronka mota horretako, ez, bukaera sorpresiboarena, batzuetan, zuko zondo esan desun bezala, hori, ez, egiten duguna da, ez, untxiak txisteratik ateratzea eta kitxo, ez. Piroteknia. Eta hor, elipsiaren garrantzia zein da? Ze papera jolasten du horretan? Erabatekoa. Azkenean, pixkat hor dago, ez, informazioaren dosifikazio hortan, aukeratu barrezu zer esan, zer lagunduko duen, agian bukaera horretara eramatea, zerk ez duen lagunduko, orduan, elipsiak, nik uste ipuingintzan daukan garrantzia erabatekoa dela, zeren, daude ez, bi ipuin bata da irakurtzen dezuna, idatzita dagoena letrekin, eta bata beste ipuin bat dago, edo beste ez dut esango beste ipuin bat, beste kapa bat dago, elipsi horrek egiten duna, ez? Eta hori irakurleak betetzen du neurri handi batean, baina zuk eman behar dizkiozu, behak esan du bezala, behar dizkiozu pistak elipsi horiek eraikitzeko. Ezin du ezerrezetik elipsi hori sortu, bezala, irakurla ipuina idazten ez du. Netzako oso garrantzitsua da elipsia, baina elipsi horri eman bartzaizkio bere mugak, bere bideratu egin behar da elipsi hori. Ez da hola utzi erabat irekia. Ipuingintza ustutze ariketa bat da. Hau da, orduan, hemen oteizano jartzen ari naiz. Hau da, egin behar dezun lana, eta elipsia da alde horretatik, utxa sortzeko modua, ez, ipuinean, ez, joan behartzea kentzen, ez, edo ez ematen, gehienetan hori da, ez ematen informazioa, baina hori mantenduz, ez, elipsia da ipuingintzarako digresioa dena nobelarentzako. Novela bete lan ariketa bada, ez, eta horretan datza, hain zuzen ere novelaren gatza, ez, nola egiten dezun hori ondo, eta ez aspertu, ez, irakurlea digresioekin edo horrekin. Egia da batzuetan, eta, bueno, hori, finez, irakurtzen baldin badezu Eloitizon bezalako finez teorikoak, ez, ipuinenak, esatu dute, bueno, finez, ipuina, aipatzen hori izango lirateke ipuin oso klasikoaren irudia, baina, fin, gaur egun post-ipuinaren garaian oinateke, eta hori inkluso digresioa erabiltzea posible da, beti ere beste leku batzuetan elipsiak markatzeko balio baldin badizu, ez. Orduan, zorionez, hemen, bakoitzak kontatzen dugu ipuina gure ipuingintzaren ikuspegitik, baina ipuinaren panorama uste duguna, baina askoz ere zabalagoa da, ez. En fin, agian 60ko hamarkadan, 70ko hamarkadan novela izango zen esperimentazioaren gune nagusia, baina hori bukatu da. Momentu honetan esperimentazioaren gune nagusia niretzako ipuina da. Lotuta bizi dugun moduarekin baitare, pensatzen dut, ez? Ritmo bizian bizi garelako. Bai, baina gero ikusten zer dan salduena eta zea, ez? Pisuko zea novela dira, orduan, bai eta ez, ezagit, igual, geroz eta, behintzat gure herri txiki hontan, badaude, ez, ipuin liburu desente argitaratzen dira, ez dakit zenbat irakurtzen dira hori beste asunto bada, ez. Behar bada, gaur egungo gizartearen zea, ez, isla da, baina idazlean ikuspegitik, ez hainbeste irakurlearen ikuspegitik, ez. Bai, azkenean, pixkatelduta behak esan duena, nire behintzat nire prozesuan normalean beti ukitzet, ez, lehenengo idatzi bukaeraino bota dena, eta gero jun gauzak kentzen, ez, baina batzutan
Nortu gara ez zu zenbat kentzen dezun, zen kontuak euki behar du zentzua orain dikan, baina normalean hori izaten da, ustutze ote iziano lan hori, ne bentzen da prozesuan, eta nahi buruz itzengoet, hori ala da. Baina hori, gaur egungo gizartearen isla badan, ez dakit, ez nago hain ziur, esatu dute ez, sare sozialen kontuarekin, ez da, eta hori asko ze gutxiago irakurtzen degula, baina ez nago, ez dakit oso ados nagon. Irakurtzen dugu, gertatzen dara, irakurtzen ditugun gauzak, dena delakoa diela. Eta... Ni nago bat ere ados. Gaina iruditzen dut askotan erabiltzen den argumentu bat dela, eta are ipuingile batzuek erabiltzen dutena, sorpresas bezala, zergatik ez den nik praktikatzen dudan generoa, superbentas bat izatera iristeko modua, eta sorpresa hartzen dute, eta hain zuzen ere nik uste kontrakoa delako, hau da, presaz, eta geroz eta presa handiagoz biziko gara, industrializazio eta kapitalismoa hasi zirenetik asuntuak azeleratu baino ez du egiten. Adimen artifiziala nire ikasle izaten diet, baina, Manchesterreko eskuzko eungilei gauza berbera gertatu zitzaien. Hau ezagutzen dugu, zertara doan, alegia. Orduan niri, eta nik ez dut ikusten horrek ipuinak eta are mikroipuinak irakurtzeko gogo gehiago pizten duenik, ez da inundik ere. Gaina esango nuke kontrakoa gertatzen dena. Hau da, gehien konsumitzen dena oraindikan pasioz literatura den geroz eta gauza marginalago horren barruan, direla noveloiak eta zenbat eta luzeagoak hobeto. Orduan hemen zerbait gertatzen da, ez? Eta izan, duela urte pare bat izan nuen aukera, ezagutzen ez nuen pasatu zidaten liburu bat, orain bakizue, nola bukatzen diren egile batzuen eskubideak, eta orduan horiek, ez posible da haiekin liburuak egitea, inolako eskubiderik ordaindu gabe, eta, edizio tailer batean hor Universidad Autonomoan Madrilen egiten dute, hori, editatze dituzte liburuak, ez, eta, hau da, Hernández Cata, nik enuen ezagutzen idazlea, ez dakitzuek ezagutzen dezuen, eta idazle, hori, kubatar espainol bat, 20. mendearen hasierako, ez, ikaragarrizko arrakasta izan zuen novela atxoak eta saltzen, hori, 1920ko, hamarkadan, 1910ko hamarkadaren bukaan, Rubén Darío eta hauen pixka bat ingurukoa, modernista, eta oso ipuingile, ez nuke esango ikaragarri disterantea, baina oso gauza politekin, novelak ere bai. Eta hause bera esaten zuen, 1920ko hamarkadan, bazeukan alako manifestu bat bere ipuin liburu baten bukaeran, eta, hau da, etorkizuneko generoa zeren, eta daukagun presarekin idez. Daukazun presa zuk idazle bezala. Claro, nahi dezuzuk, hori. Baina irakurleak ez dauka, behar bada irakurleak behar du alako, eta agian hori ere, adibidez ikusentzunezkoan gauza antzeko gauza gertatuta telesaiekin. Berda ez duko? Loditzen ari dira, telesaiak, ez? Bai, eta behar bada, ez dakit zenbateraino, alako abiadan bizidan gizarte batean, behar ditugu, ez? Eskutik denbora luzeago batez, eraman goiko haituzten istorioak, ez? Bai ikusentzunezkoak, bai irakurle bezala. Baina, ez dakit, ez daukat oso teoria garatu horren inguruan, baina... Garatu. Orain improvisatzen. Ipuinak behar bada arreta gehiago eskatzen du. Exigenteagoa da, asko exigentea da. Ezin duzu lerro bat galdu kasi. Orduan, gaur egungo munduan, gure atentzio fokua dago oso dispertsoa, eta horregatik behar bada, novela batek bestelako foko bat eskatzen dizu, eta ipuina asko zer exigentagoa da foko aldetik.
Baina novela jakin batek, ez novela guztiek ere. Ez, bueno, novela... Eskutik eramatea, eskutik eramatea, baina hori, atentzio gehiegi ere jarri beharri gabe, ez? Nik hau esketan errepikatu dut, agian entzun da edo irakurrita izango didazue, baina eske hori da. Ipuina oso genero deserosoa da irakurtzeko berez, entrenamendu bat behar duelako, horretaz eritzen genezake, zeren gau. Eskolan besteak beste, bai entrenatzen gaituzte, en fin, bertsoak egiteko kasu batzuetan, eta poemak analizatzeko, eta novelak irakurtzeko, baina ez ipuinak irakurtzeko, hori alde batetik. Ez ipuinak idazteko, bai, baina irakurtzeko ez. Irakurtzen ez baldin behituzu, ez dituzu. Ja, baina eta ero hortik datoz konfusioak, ez mundu guztiak pensatzen duela mikroipuin bat idazteko gai dela, eta esaten duela mikroipuin bat dago, eta ez da, baina, bueno, hori beste gai bada, ez? Baina iruditzen zaitu hor badagoela kontu bat, eta da, ipuin liburuarekin lotuta dagoena, ez? Ipuin liburu bat, hori, zenbat dira, 10 orrialde, 5 orrialde, 13 orrialde, 30, en fin, asko ja gero sartzen gera, hori, ez, nobelearen eta ipuinaren arteko mugan, eta ipuina dauka zerbait tematia, eta da, bizkor bukatu egiten dela. Eta orduan, itzuli egiten zaitu errealitatera. Eta nik uste dut gaur egongo irakurle presatu hori dagoena, ez turbo, ez ekonomiak, turbokapitalismoak presatuta, nahi duena da engantxe bat. Nahi duena beste mundu batean egon. Eta ipuin batekin ez hori lortzen. Ze ipuinak bukatzean berriro ere eramaten zaitu konfrontatzera munduarekin. Eta hori da niretzako deserosoa dena, ez? Orduan, askoz ere erosoago iruditzen zait mota bateko novela dela, fin, ez? Gaur egun zabalduena dagoena, hasi eta novela komertzialenetik, mythbrow deitu dezakegunera, ez? Infulak dituena, baina benetan, ez daukana azken finean hor atzean gauza gehiagirik, dela gehien saldu eta novela literaria deitzen dutena batzuek. Niri grazia asko egiten dite horrek. Eta erosoago da. Eta ipuina, ez dezagun esan poesia, asko zer zailagoa da, zeren eskatzen duen atentzioa. Eta itzuli egin behar zera, errealidadera. Konfrontatu egin behar dezu. Eta hori esaten da, ez? Azkenean ipuinak abandonatzen zaitu gauaren erdian gasolindegi batean. Arduan, gelditzen zea, orain hemendikan jarraitu behar dut, eta novelak eraman zaitzalke denbora luzeagoz, eta deskonexio hori, luzeagoa da. Bueno, beste galdera bat da, errealismo eta literatura fantastikoaren artean idazten dituzuela zuen ipuinak, genero horietan murgiltzen zarete, Iban, zeu batez ere fantastikoan eta Ana errealismoan. Jakin nahi den non ipintzen dituzuen mugak bata eta bestearen artean. Pentsatzen dut errealismo nahiko exageratu egite dutela, batutan. Realismoa, ez dakit, nintxaiatu naiz, gauza fantastikoagoak egiten, da gustatuko ditzaidake, egia esan, baina azkenean asko dator iturrietatik, ze iturri manejatzen dituzun, eta gero ja, ze testu ingurutan sartzen dezun historioan. Eta nire iturriak oso nahiko realista dira orokorrean, eta testu inguru realistetan sartzen ditut, baina beti, askotan jotzen dut muturrera eta mutur horrek aldentzen du pixka bat errealismotik. Orduan, hor dago, realista izan daiteke, baina gero kontatzen dituzkizute historiak eta ez dut oso realista da, esan zen, jendeari gauza gertatzen zaizkio nahiko zea, estremoa dienak, baina nik esango nuke dela errealismo areagotu bat nire kasuan, eta ez dela errealismo oso hain realista. Fantasiara jo gabe, baina ez dela, eta adibidez, agian deformazio profesionalaren ekin detuta, teknologiakin lan egiten, bai geroz eta gehiago daukat, teknologiak eta gure bizitzan neuki dezaken eraginak, baina dia oso gertuko etorkizunak izan daitezkenak, eta horiek
distopia modukoak dira, baina nahiko gertukoak oraindik ez diela, ez, hain fantastikoak izan daitezkenak edo hain etorkizunekoak, ez? Orduan, bueno, ni hor mugitzen naiz. Bai, muturreko realismo bat, ez? Bai, ez da realista, jo, esatezu, jo, ez exageratua nau, bai. Baina, bueno, azkenean zerbait kontatzeko balio dian ezea baliabide bada. Ez, nik uste dut daukala, anagarrazoi dauka berriz ere, ez, eta da norberaren hori, ez, hezkuntza literario sentimentalarekin zerikusia daukan zerbait dela, ez. Bueno, nik ere realismoa egin dut, edo egiten saiatzen naiz, iruditzen zaiena beste konbentzioa da. Oda, bai realismo deitzen dugun hori, bai literatura fantastikoa deitzen dugun hori, gero hori, ez, azpi espezie, en fin, ez, fila asko dauzkanak, ez, azken finean biak dira imaginazioaren irudimenaren ondorio, irudimen literarioaren ondorio, eta beraz biak dira konbentzionalak, ez, alde horretatik literatura fantastikoa ez zait iruditzen gezur, literatura realista, literatura fantastikoa ez zait iruditzen gezurrezkoa literatura realista, baina biak direlako gezur, azken finean, ez? Eta, fin, ez, edozein ipuin edo novelatako elkarrizketa bat irakurtzea besterik ez dago, konbentzio bat da. Eta sinesgarria izan behar du, bere fantastiko. Elkarrizketek, literaturako elkarrizketek ez daukate egiazko elkarrizketekin inolako loturarik. Lortu egin behar dezu elkarrizketa bat idaztean, irakurlea ez jabetzea artifizialtasun horretaz. Beraz, orduan, nire kasuan, nire hezkuntza literario sentimentala, literatura fantastikoaren bidetik etorri zen, dela heldurrezko ipuinetatik, Lovecraft edo Poe dela zientzia fikzioaren ikuspegitik, eta niri alde horretatik interesatzen zaidan fantastikoa, hau behin baino gehiagotan esan dut ere bai, ez da inbeste gure munduetatik erabat desberdinak diren beste mundu batzuk sortzen duten fantasiak, literatura fantastikoaren alor hori, naiz Tolkien bezala hasiko mundu oso bat erabat fantastikoa zehatzen, baizik eta niretzako fantastikoaren ahalmena, literarioa izatekotan da, lortzen dezunean horrekin azpimarratu zerbait zure inguruko errealitatean edo inguruko gizartean ikusten duzuna, eta nolabait elementu fantastiko horren txertaketaren bitartez lortzea alderdi hori gehiago azpimarratzea. Orduan, azkenean da realismoa egiteko beste modu bat, nolabait esateko, ez? Eta alde horretatik, askotan jotzen dut, nire eskola ere izan delako zientzia fikziora, eta zientzia fikziora da literatura fantastikoaren azpi espezie horien guztien barruen errealistena. Enaiz ari, Star Wars moduko gauzetaz, denak gehiago abenturazko literaturarekin edo westernarekin edo zer ikusia daukatenak, baizik eta, en fin, zientzia fikzio bat daukana gehiago zer ikusirik, ikuspegi filosofikoekin, esate baterako, orduan, hor, edo, en fin, zientziaren aplikazioaren, Anak aipatu duena oso etorkizun hurbileko kontuen ingurukoa, eta, en fin, alde horretatik, eta gaur egun gainera iruditzen zait, hori, hau ere adagio hau behin baino gehiagotan aipatu dut, baina, en fin, hau da, gaur egun literatura garaikide egiteko askotan ez dago beste remediorik zientzia fikzioa egitea baino, zeren literatura garaikidea saiatzen zarenean, erabate realista egiten saiatzen zarenean, imprentatik ateratzen den bezain pronto novela historiko bihurtu da jadanik. Orduan, esena dut. Bai, hala da.
Hori kontu egin behar da, zen azkenean zenbatean txertatzen dituzun gauzak batezu, ez? Teknologia eta ja gelitu da, zarkituta, atea da bezain pronto, ez? Eta hain azkarri joan asuntoa da, zen... Baina kontua zientzia fikzioan ez dago asmatzean. Ez da inoiz egon asmatzean. 1984 ez du ia ezertan asmatu, eta zorionez, eta jarraitzen dugu irakurtzen. Zeren hori, Frederick Pollack, zientzia fiziozko idazle batek esaten zuen, zientzia fiziozko lan hon batek ez du asmatu behar autoa. Asmatu behar duena da ataskoa. Uste hor dagoela gakoa. Eta orduan, detaileak agian ez dituzu asmatzen, baina giroa baldin bada asmatzen duzena, eta gero, azken finean zientzia fikzio honak egiten duena da ez etorkizunari buruz hitz egin, baizik eta gaur egunari buruz. Ibani, zuri entzuna da, gezurraren bitartez egia batera iristeko balio duela literatura, eta egia lortzen ez duen literatura ez dela literatura ona. Errealismo eta literatura fantastikoa tresna interesgarrienak lirateke beraz? Bueno, edo ze interesna da interesgarri, baina beti ere kontutan hartzen baldin badugu, edo hori, jabetzen baldin bagara, gezurra esaten ari garela. Eta gezur hori erabiltzen ari garela, bai, nolabaiteko egi batera iristeko. Egiara iristaiteke bide askotatik, eta, en fin, historiak bere bidea dauka, soziologiak berea, antropologiak berea, kazetaritzak berea, esan dezakegu. Baina literaturak niretzako nik apreziatzen ikasi dudana, da hori, fikzioaren bitartez egiten du hori, eta nik asko azpimarratu nahi du zeren, bueno, hori, muturreko edo realismo areagotu aipatu du Anak, baina gero dago nik uste hiperrealismorako joera bat, batez ere hori, kontuera bat, niaren inguruko literatura hori guztia, zinetan badaude gauza oso onak, baina dagoen ere exagerazio bat. Eta alde horretatik, eta are gehiago gaur egun, fake newsen asunto guztionekin, eta gezorraren eta egia delakoaren arteko muga geroz eta gehiago lausatzen direnean, nik uste gezorraren aldeko aldarri bat egin behar dela geroz eta gehiago, hain zuzen ere, konfusio hori ebitatzeko, saiesteko, ez? Nik alde horretatik nahiko hori, bai literatura hiperautobiografikoan, bai eta geroz eta gehiago zera, incluso lan historiko edo periodistikoak hasten direnak aldarrikatzen, fikzioaren erabilera bat egin daitekeela, hor txertatzea, iruditzen zait oso peligrosoa. Eta horregatik nire aldarri hori zeraren fikzioaren alde fikzioak, beti ere konstiente izan da, ari zerala gezur bat montatzen, fantasia bat egiten, irudimenaren produktu bat osatzen, eta irudimenaren produktu horrek, lehenanak esan duen bezala, hartu bitzazke oihartzunak gure inguruko bizitzatik eta gure inguruko bakardeetatik, baina nahastea gozaiek, duela gutxi irakurri dut historiako liburu bat, historiako hartzen zena, eta zeinetan, egileak aitortzen zuen, zati batzuk asmatu behar izan dituela, ez daukalako nahikoa daturik, eta ere momentu batean, pertsonai batzuen soslaia emateko, karta astralak egiten dizkien. Eta ni halako gauzekin geratzen ez pixka bat aluzinatuta, ez? Eta, bueno, izan ere hori, karri dut zita bat, hori, Ursula K. Le Guinena honi buruz, hau esplikat, nik baino askoz ere hobeto esplikatzen duelako, eta irakurriko dizuet zuen baimena ematen baldin badia zuen, eta da, hori, fikzioak asmakuntza dakar, fikzioa asmakuntza da. Ezin dut novela bezala irakurri asmatutako ezer gabeko liburu bat. Novela bat izateko asmatutako zerbait ezan behar du, liburuak. Ezingo nioke elebergirako saririk eman, gertaerak baino, benetako gertaerak baino jasotzen ez dituen liburu bati. Ez da kazetaritzako saririk eman eraztunen jaunari ere.
Benetako eleberri batek, fikziozko eta irudimenezko kontakizun batek gertakari kopuru ugari izan ditzazke fikzioa izateri utzi gabe. Hau da, fikzioan sartu dezakegu errealitatea. Edozein genero errealistaren estrategia da asmatutako pertsonaiak erreproduzitutako errealitate esparru batean kokatzea. Benetako lorategietan asmatutako apoak, Marian Murenen hitzak bihurritzearren. Baina kontrakoa, eta hau da, horregatik egiten dut aldarria, baina zen ere horren kontra eritzeko ez. Kontrakoa ez da egia. Historialariak, biografoak, antropologoak, autobiografoak edo naturalistak benetako lorategiak eta benetako apoak erabili behar ditu. Horretan datza bere sormen espezifikoa. Ez asmatzean, baizik eta errealitate temosoa narrazio bihurtzean faltsutu gabe. Eta orduan, horregatik, duela gutxi galdetu zidaten hori, gauzaren inguruko nire Euskal Gatazkaren inguruko lan bati buruz eta galdetzen zidaten historialari zena sartu. Historialari zena erabiliko banu historiako liburu bat egingo nuke. Ez fikzio bat egiten ari naiz, orduan gauza erabat ezberdina da. Eta seguru asko gainera gai horrekin, eta nik daukadan espezializazioarekin, enintzateka sartuko historiako lan bat egiten. Baina bai, fikziozko lan bat, ze hor, enaiz ari historialari bezala. Ari naiz herritar bezala. Eta ari naiz irakurle bezala. Markatu. Poko txapa, badakiz. Baina ulertu da, ez? Esan nahi dudana. Ez, eta gero pixkat, zaten duzunan, gero dago, eta realitatearen kontuarekin, eta bakardaren kontuarekin lotuta, niretzako beste joera bat nahiko, nahi eskatzen dauena da, badagola identifikaziorako olako zea bat. Ez banaiz identifikatzen ez da ona, edo ez banaiz identifikatzen ez zait interesatzen. Eta hori ditzen zait oso joera kezkagarria orokorrean, eta uste niarekin zerikusi handia daukala, eta dena ikusten dugula gure ikuspegitik eta gure prismatik, eta irakurri beharrean beste batzuk ulertzeko, eta beste batzuk beste gezur batzuk ulertzeko, aigia gure gezurrak bilatzen hor. Eta nahi horrek eskatzen da, zenbateaino haigean gauzak neurtzen behaiekin dugun loturaren arabera. Izan daiteke irakurleak bere bide propioari dela bilatzen liburu horien bidez, ipuño horien bidez. Bai, ez dakit autolaguntzak mundu daukan, ez dakit zer dan, baina nahi oso kezkarra ditzen zaitzen, igual ni irakurle bezala justo kontrakoa naizelako, ez? Irakurtze dut beste gauza batzuk jaso nahi ditut, ez nire gezurrak. Eta ez dakit, hori ditzen zait, lehenko gunean ez dakit zer liburuari buruz ez da liburuena zen bi lagunen arteko harremana toksikoa da. Eta, klar, izazu zure gauzak proiektatzen eta zure zean, eta horrek ez du liburu bat txarra egiten. Hori egiten du, islatzen duen harreman bat toksikoa, baina hori ez da liburuaren kalidaren irizpide bat. Eta bai, norberak proiektatzen ditu gauza batzuk olako esaldiak esaterakoan, zertaz egia hemen, ez? Zagit, nahiko kezkarra iruditzen zait hori. Eske bakarrik irakurriko bagenu ados gauden gauza. Ja, baina eske geroz eta gehiago dago hori, jendeak behar du irakurri ados dagoen, eta gaina gauza bat da, zua godoz egotea edo ez da godoz egotea pertsonaiek egiten duenarekin, baina eske horrek ez du, eske igual harreman toksikoa da, bai, eta hori da islatu nahi dena. Punto. Ez dijoa areago. Eta esango nuke zuen estiloa baitare badala ipuin deserosoak idaztea. Ez dan deserosoak, baina bai irakurlea zirikatzekoa, irakurlea hor atento egon behar du esaten zaionari, eta zukua badago, ez? Batzutan igual ez da gustatzen zaigun dabea, ez? Bai, baina ez da hori igual ondorio ba, baina ez da igual bilatutako zerbait. Azkenean da, iturri desberdinetatik jasota, idatzen edezu zerbaiti buruz. Eta hor ikusten dezun zerbaiti buruz. Baina ez da
ez dut nik bentsat ez dut asko pentsatzen ez, hau nekin izorratu ingo dut, mugitu ingo dut, zirikatu ingo dut irakurlea. Ez da buruan izaten Leku dudan zerbait. erosoetatik atera. Ez da pentsatzen dudan zerbait idazteakoa, nik bentsat ez. Baina, nik uste dut izan asmoa edo ez, nire kasuan esango nuke, lehenengo da ni deseroso nagoelako zerbaitekin, edo munduko zerbaitek deseroso senti arazen nagoelako, eta orduan horren aurrean kokatu nahi dut nik, eta kokatu nahi dut ere irakurle posiblea ere, ez? Eta niretzako, hori, literatura irakurle bezala niretzako errealidadea areagotzeko, en fin, errealidade gehiago bizitzeko aukera emate dizu, eta empatia ez nolabait garatzeko zurearen oso ezberdinak izan daitezkeen egoerekin, ez? Eta nik uste hor deserotosotasunak daukala paper bat, beste gauza askorekin batera, ez? Ez duena esan nahi, batzutan gertatzen zaidan bezala idazle batzuk irakurtzen ditudanean, erabiltzen dituzun pertsonaiak gaizki tratatu behar dituzunez. Hau da, nik hor batzuten ikusten dudana da, egoera honetan jarri du pertsonaia gorrotu egiten duelako, ez, idazleak eta nahi du kritikatu, ez. Eta uste dut idazle honaren papera horren aurrean, naiz eta zerbait kritikatu nahi dezen horrekin ez dela hori. Hau da, pertsonai guztiak maitatu inbar direla, baita zikoitzenak eta gaizkilenak ere. Zeren eta hori da, lehen esaten nuena, ez? Pertsonai hutsa edo txontxongilo hutsa jende bihurtzeko erabil daitekeen bidetako bat, ez? Eta gero, hori, ez, lagun batek esaten zean, duela gutxi, ezke, identifikazioaren kontu horrekin, eta hori, zurekin erabat badatorren, hori, ez, literatura irakurtzeko grina hori, eta lagun horrek ez jende horri, ez zaio interesatzen literatura. Ez zaio gustatzen literatura, gustatzen zaiona da katixima bat irakurtzea. Non, zera, ez berretxiko dizkion, berak dauzkan ikuspegiak. Eta literaturak niri beste zerbaitaterako balio, eta askotan rebisatzeko hain zuzen ere sinismen horiek. Eta hori, nazten da nik uste identifikazioa eta empatia. Eta nik uste literaturaren esparrua empatia dela eta ez zain beste identifikazioa. Identifikazioa da mitinena gehiago. Bai, futbola, baina literatura beste... Hormiguero. O broncano. Ironia erabiltzen duzue zuen ipuinetan, ze abantailak eskaintzen ditu, eta historiarekiko distantzia luzatu eta laburtzeko balio du ironiak? Nire kasuan, nik erabetzet ironia babes bezala. Eta askotan oso inkontzienteki, eta enaiz konturatzen, baina gero esaten diate, ze ironiko, ni idea. Baina, nire ustez, nik behintzat sortzen dituan pertsonaiek erabiltzen dute ironia izorratzen dituen errealitate horrekiko distantzi bat markatzeko. Eta halako babes bat sortzeko hor. Eta horrek, azkenean ematen die aurrera jarraitu alizateko modu, bizirauteko modu bat, ironiaren bidez. Hori da nire zen ironia erabile daitek ere bai erasotzeko. Niri igual ironia hori ez zaitain beste interesatzen, edo ez zaitain beste ateatzen, baizik eta alako, eta askotan norberarekiko ironia bat aplikatuta. Kusitan norberak zintze gabezi ditun eta noraino heldu daiteken. Eta nik hortik erabiltzen dut ironia. Bai, hori Carlos Linazasoro esaten zuen, ez autorio ironiatik abiatzen ez den ironia, ez dela erabilgarria, eta nik ironiak dauzka arrisku asko nire ustez, eta oso kontuz erabili behar da,
zenetzako ez da inbeste baliabide edo tresna bat, ze ironiko saietzen zarenean, orduan sartzen dezu hanka, kakaztu egiten dezu, ez? Gehiago da impregnatu egiten zaituen zerbait, ez? Eta beti ez zaude umore horrez, ez? Orduan da umore bat zuk daramazuna gainean, eta gaina ezi egiten dena, ez? Ni ziur nago, finez, nik izan behin zerbait ironiko ateratzen baldin bazai dela, pues hori, ez? Stanislav Lem, edo Borges, edo Anne Carson, edo irakurri dudalako, ez? Osea, baina, ez, Carter, markatu. Baina hori, ez, Angela Carter, barkatu zen, bai, Angela Carter zen. Zeratu joztu izena bizente. Ez, bueno, ipuingile batzuk, ipatzearen, ez? Baina hori, baina konstienteki erabiltzea, eta esan dezun bezala hori, nahi gabe ateratzen zaizula batzutan, iruditzen zait, hor bai dela utxe egiterako bide nahiko ziur. Noiz baiti, agian, hori, venga, ipuin humoretsu bat zen, beti esan diaten oso gauza tristeak idazte dituela, noiz baiti, saiatu naiz gauza, ez? Eta azkenean, auzolotxa ez norberaren lotxa pasatzen. Eta etzai bate guzti, ez naiz bat ere graziosoa izaten saiatzen naizenean. Orduan, ez. Hobeto nahi gabe atatzen bali bada. Zen behin saiatzen hasita, nabaitzen zaizkizu artifizio guztik. De aizea saiatzen hortan, ez? Eta irakurlea ez da tontoa. Hori da euskara eta humorea ere, beste oksimoron badelako, euskal humorea. Euskara eta humorea gai potologa da. Beste bat. Bueno, Iban, batez ere pop kultura eta musika konstante bat dira zure liburuetan. Hori zure estiloaren ikur bat da? Bai, nire estiloarena baino nire bizitzarena. Eta, pop kultura erabiltzea, ez literatura eta arte, ustez gorenara iristeko, ja badauka tradizio asko, ez gutxienez 50-ko, 60-ko hamarkadatik, ez, eta, bueno, bai, en fin, ez, gatazkari buruz idaz dezakedan bezala, horrek, nik uste dut euskaldun guztiak markatu ingaituelako, eta, bueno, en fin, pop kulturak, ni naiz telebistaren eta komikiaren seme bat, eta pop musikaren anoski, orduan, iruditzen zait, nire mundua, ni inguratzen nagoen mundua islatu nahi baldin badut, ezinbestekoa, eta orduan bai, erabiltzen dut konstienteki eta jakinda, en fin, ez nire, horrek behartuko duela, hemendik urte batzuetara zerbait berra argitaratzen jarraitzen baldin bada, oinoarrak erabiltzera, ez? Baina, bueno. Kantzelatu dien, horrela guztien digun. Ana, sortzaile bezala eta irakurle bezala horrelako popkultura eta musikaren erabilpena zer ekarpen egiten dizu? Alde batetik, sartu dituanean, popkulturaren referentziak, laguntzen dit girotzen, bai pertsonaiak kokatzen behar bada zea, ez, estatus soziokultural baten, edo, bueno, bai, hortan, eta beste batzutan izan da, ez, erdigunea, adiez, badago ipuin bat, lasai ez erretatzen den karaokean, mozedadesen erestu aipatzen dela, dala ipuinaren, ez, erdigunea hor dago. Orduan, baina normalean laguntzen dit, zeren ezkenean, bueno, musika jakin bat entzuten duen pertsona bat, edo zenbait referentzia kultura ditun pertsona batek, bueno, azkenean baditu ezaugarri batzuk, eta dolotzen ditugu, ez? Ze pertsona mota izan daiteken
musika hori edo pelikula horiek edo olako referentza dituen jendea. Orduan, bueno, egiten ditu, laguntzen dit pixka bat gehiago deskribatzen edo girotzen, bai pertsonaia edo testu ingurua. Elipsirako, Bai, azkenean izatezu, tipo honek New Order... Honekin, detail honekin ja, ebitatze dituzu zazpi horri alde, novela batean, deskribapeneko zazpi horri alde izango liratekoenak. Bai, jarri zaitzake, ez beti, baina, adin baten, zera, ez, diazazuke adin baten inguruko pistak, musika jakin bate entzuten bali madu, bakizu, kulturalki nun dagoen, ez? Eta ez da, gauza bera Smiths taldeak entzutea, edo beste kortatu, ez da inoiz erabili kortatu, baina edo kortatu entzutea, ez da gauza bera. Ez da esparru soziologikoan ez daude leku berean. Gertatzen dena geroz eta nasiagoa dela. Geroz eta bai, gaur egun nasiagoa da, baina... Laroiko hamarkadan oso argi jarruzakezu. Jezain tribala. Gaur egun, en fin, ez bihurtzen hori, ez. Nola nahi ere informazio ugari emateko bidea da. Bai, nik uste ugari, zerbait behi bintzat, laguntzen du hori, girotzen, eta... Ia, laizter amaituko dut eta zuen txanda izango da, nahi zuen galderak bideratzeko egiteko. Azken galdera bezala, aipatu nahi dizuet, edo galdetu, zer osagai behar ditu ipuinak, ipuin garaikide batek, irakurlea tenkatzeko. Depende ze ipuin mota egiten dezun, berri asko daudelako. Nire kasuan, baina oso klasikoak dira, esango nuke dela hori, niretzako ipuina da harira joatea, eta orduan alde horretatik ekonomia, oda, zintzea hor bueltak ematen ibili, biribiltasuna, lehen aipatu dudana, bai, gero amaiera izan behar da esanguratsua, baina ezin dezu amaiera hori besterik gabe txistera batetik atera eta beraz, en fin, Kortazarrek aipatzen zuen esferikotasun hori, eta gero, esango nuke badagoela beste kontu bat, eta dela, lehen uste ere aipatu dudala, ondar zarata bat egon behar da. Ezagutze ditut, irakurtze ditut, urtero euskal produkzio ipuinena irakurtzen dalako, jendea teknikoki oso ona dena, eta oso ondo idazten duena, baina ez dago ondar zaratarik atzean, Hemingwayk esango zuen izebergaren azpiko aldea edo lako zerbait, eta da, bai, teknikoki badoa, baina utxa dago atzekaldea, hori nola bete, eta ez da agerian egon behar da atzean, ondar zarata bezala. Eta gero, berriro, itzultzen ez honetara, eta iruditzen zait, ipuin on batek tenkatzeko irakurlea, behar duena irakurlea ere egotea entrenatuta. Eta hori da falta zaigun. Eta, nik hori, irakurle klub daramat Gasteizen, eta jende batekin jaba daramatzen urte batzuk, eta lehenengo niri ipuinak irakurtzea zait gustatzen. Eta kostatzen zait. Ni tematia naiz, eta gaina prodomo egiten dut lan, etxerantz pasatzen dut erratza, naiz eta nire libururik ez dudan jartzen, hori azkeneko gauza irudiko legitzetak, baina hainbat urteren buruan jende horrek hasieran esaten zizuna ez zituela maite ipuinak maite ditu. Zergatik entrenamendu bat eduki dezulako beraiekin. Eta orduan ere, idazlearen aldetik behar du zerbait jartzea, baina behar dugu ere irakurleak ere jartzea. Berdin da historia laburrak edo mikroipuinak baldin badira? Ni usteet, ni alarrikan nuken, beti asko hitz egiten da, ipuinen amaieri buruz, asko.
Nik alarrikatuko nuke ipuinen hasierak. Eta behar bada ipuin eta mikroipuinen arteko desberdintasuna behar bada hasieran dago, ne ustez, Eta mikroipuinen kasuan, batzutan zuzenean korapilloan sartzen zea. Halako nolabaiteko parakaidista bat zea, Eta zaude zuzenean korapilloan. Ipuin konbentzionalagoek agian hasiera pixka pausatuagoa egiteko aukera ematen dute. Baina bietan, ezakit hainbestelako alderi dagoen bestela. Nire esperientzia oso laburrean, alde nagusia hori da. Mikroipuinen kasuan askoz parakaidistagoa naizela, ipuin luzeagotan baino. Ipuin luzeagoek bestelako hasierak dituzte. Naiz eta, batzutan izatea nahiko hasiera abruptoa, baina ez da hain muturrekoa mikroipuinetan bezala. Izan mikroipuinean iruditzen zait, ja izenburua da askoz ere importanteagoa. Izenburua ja hasiera bada. Hortik hasten zera. Bai, hori da. Orduan, zuenean sartzen zera, korapilloaren erdia, eta esan duzu, hemen ze gertatu da, eta horrek zentzu eduki behar du, eta behar bada hori da, zaitasun handiena mikroipuinek idazteakoan, hori da, zaude korapillo baten erdian, eta hala ere, zentzu bat eduki behar du, eta hor dago, emarezu batzako informazioa, baina ez gehiagir, ez daukazu lekurik, orduan, hor dago sintesi lan handi bat, baina hori da. Eta ez du ez aforismo bat izan behar, ez ziste bat izan behar. Eta struktura narratibo minimo bat behar du, hori da. Eta horregatik argitaratzen diren eta aizatzen diren mikroipuinen euneko 90% ez dira mikroipuinak. Asko dute aforismotik batzutan. Bai, edo deskribapen huts bat, baina ez dagoela narrazio, ez daukatela narraziorik, da... Edo zerbait poetikoa. Bai, baina ez da, baina historioa kontatu behar dute nola, bai, dauki behar dute akzio bat, ez da, baitea joan behar dute. Bueno, orain zuen txanda da, pentsatzen dut galderaren bat eukiko dezutela bai Anari edo Ibani edo biei egiteko, nahi duzunean, mikrofona emango dizuete. Euskaldunak. Bueno. Txin pixka bat, Patxi. Galdera guztiontzat. Hitz egin dezagun bakardadeaz, idazteko eraz, idazteko erabiltzen duzuen idazgelaz. Idatzi bitartean nola izten duzue atea? Maratillaz, giltzaz, morrolloz? Ni bakarri bizi naiz, orduan ez daukat, nik etxeko sofan idazten dut, orduan ez daukat inolako arazoik, igual Ibanek arazo gehiago eukitzake, baina nik behintzat hola zentzu grafikoan, bai egia da bestelako zaratak ditu dala, ez? Daukadala hori, ordenadorean beti daude beste 8.000 gauza, atea zaitzaketenak zauden hortatik. Eta nik ez dakit, esate pandemiaren ari da, pandemiaren ondori bezala, ez dut uste hori danik, nire burari esaten dudan gezur badala, baina geroz eta kontzentrazio arazo handiagoa ditut. Eta hori esango dizut nire erronka handienetakoa dela gaur egun, eta horregatik hasi naiz berriro paperean idazten. Hortako, ate hori isteko. Galdera da kontu fisiko bat, ez da metafora. Ez da metafora, da kontu fisikoa. Atea, bai, ez nik irekita. Ani naiz pentsatzen, eta nik irekita uzten dut, eta badakit zergatik uzten dudan irekita, zeren garai batean musika ekipoa salan neukan, eta musika entzuten normalean idazten dudanez, iristeko,
Gero ja nire aita etorri zen eta jarrien zizkidan bafle batzuk iristen zirenak nire helara. Normala denez. Hobeto entzuteko, ni nintzateke gai izango, por supuesto, inutil bat naizelako. Baina jarraitzen dut irekita uzten, en fin, bai, gero bestalde katuak dauzkagu, eta orduan katuak sartu behar dira, ere, zeren bestela hasten dira jotzen atean, eta dira nahiko astunak, eta gero jartzen zaizu bat gainean, eta, en fin, hankak sentitzen ez dituzuna arte zaude hori idazten, eta hori, orduan bai, irekita. Oso interesgarria da, hori komentatu duzuna, hori musika entzuten duzula idatzi bitartean. Ana, zuk ere entzuten duzu? Nik batzutan bai, beste batzutan ez. Egia esan, adibidez, alare beti egiten dute nolabaiteko playlist bat, aina zenean ipuinak idazten, eta ez dio batasuna ematen ipuin liburuari, zen ipuinak nijoa idazten eta gero ipuin liburu baten amaitu daiteke ala ez, baina nolabaiteko aukeraketa badago, estilo badago, eta bai egiten dut tokatu zait ipuin liburu bakoitzeko, azkeneko bitan behintzat egin ditu dela aukeraketak horrekin lotuta. Orduan, batzutan bai, beste batzutan ez ez musikarik erabiltzen, segun. Ni batzutan bai kendu behar dut, depende zer kendu behar dut. Baina normalean hor daukal, beti, hori egiten dudanean, eta harrikoa egiten dudanean ere noski ez. Eta ez dut normalean aukeratzen, entzuten ari naiz, egia da batzutan behar dezula zerbait konkretua, eta nik egin nuen liburu bat, hain zuzen ere diskoen inguruko ipuinez osatuta, biodiskografiak deitzen zena, eta hor bai, erronka hori zelako, ipuina ateratzea diskotik, eta orduan egiten nuena da ipuina bukatzen nuen arte, nazkatu arte, ez nuen diskori baino entzuten, eta orduan, batzutan luzatu egiten zitzaizun prozesua, eta goten zinen egunak, entzuten disko berbera, efectivamente, nazkatu egiten zinen arte, baina hori zelako nolabait nire buruari ipini nion esperimentua. Ezten galderaren bat? Bueno, ez da galdera, eskaera bat baino. Eskertuko nizueke, holan gomendio pare bana. Bi egile, bi obra, eta horren zergatia. Bana ez, pare bana. Euskarazkoak edo orokorrean? Ni Richard Forden ipuinak beti gustatu zaizkit, hola baditu ipuin bilduma ezberdinak, holako bat, eta eske ona ekarrita Uxo Paulaza, Ida Rodríguez eta batuko dituzke, baina jende guztiak aipatzen dituen adia, horren Aitzan deun Sandizagaren lehenengo liburua, adibidez, ondo dago. Bai, horiek izango dituzke, gaur, beste egun batean beste batzuk izango nizkizuk. Bueno, azken aldian irakurritako hauzetatik, bat aipatu egin dut, dela Claire Keeganen hori, Antartida. Katonek bidali zidan hasi, berak inglesez irakurriko zen. Itzulpena da Argentinarra eta orduan nahi batzutan, baina, inkluso itzulpenaren hori, ez, arkaitzen gainetik, hain dira honak, ezen, bueno, en fin, nik asko, bueno, en fin, esate dizuet, batzuk dira, ondo daude, baina ez dira ikaragarriak, baina ikaragarriak direnak dira hiperikaragarriak, ez, Antartida ditzen da, alako, argitaletxe argentinara raro batean. Eta, bueno, beste pare bat aipatzearen, duela gutxi irakurri nuen lehenengo aldiz Ana Starobinets, da impedimentan dago, aian batzuek irakurriko zenuten, zientzia fikzio errusiarra, post-sovietikoa. Eta da tremendo. Osea,
Olako, bueno, esan nahi baldin badezu ez zientzia fikzioarekin, baina Mariana Enriquez irakurri baldin badezu, hildo horretan, beldurrezko, benetan beldurtzen zaituzten gauzak, baina oso finki eginda, ez? Eta gero hori alde fantastikotik, alde realistatik, ze hori ere irakurtzen dut, ia edozein ipuin liburu Mary Jo Campbellenak. Dauzka desguaze amerikano eta halako batzuk, eta da tremenda. Hegoalde, erdialde estatu batuetako, en fin, ez klase ertaina Carverrek edo Chiverrek edo manejatzen zutena bezala baizik eta white trash. Flannery O'Connorren oinordeko moduko bat. Baina metanfetaminarekin. Flannery O'Connor metanfetaminarekin. Da devastadorea, eta oso ona, baina devastadorea. Fentanilo eta nolako. Oindikan ez iritsi ziren, ez ustetu oindikan duela urte batzutak. Ari dira argitaratzen orain da halako argitaletxe bat, Reservoir, beltz batzuk, hegoaldeko literaturan eta Bonnie Jo Campbell, Bonnie Jo da izena, Bonnie Jo. Oso emakome tremendo. Zakit beste galderaren bat duzuen? Bueno, bestela hemen utziko dugu. Hitz egin dugu bakardadeaz eta bakardadearen leku jendetsu hori. Esan digute bakardadean idazten badute ere, berez leku jendetsuan ibiltzen dira, bai historioak elikatzerakoan edo literaturaren industriak ere badauzkalako bere editoreak, bere inguruko jendea irakurleak, denok osatzen dugu leku jendetsu hori, ez bakarrik liburuetako pertsonaiak. Aipatu digute nola eraikitzen dituzten pertsonaiak, ze detailetan dagoela gakoa askotan, horretarako ezinbestekoak direla elipsiak. Ibanek erabiltzen du literatura fantastikoa egiak esateko, baina modu gezurra erabiliaz. Eta Anak errealistago diren ipuinak idazten ditu, bere ingurunea horrelakoa delako, eta hortik elikatzen delako. Bueno. Nire ingurua oso zabal, asko zabaltzen bari madegu. Zorion. Eta liburu bat ondo zahartzeko ingrediente importante bat eduki behar duela da asmatzea zein den ataskoa. Eta hori erakutsi edo kontatu alizateko gaitasuna eukitzea. Ataskoaren irudia bintzat asko gustatu zen. Frederick Paul, zientzia fikziozko idazle bat. Hemen utziko dugu orduan. Eskerrik asko. Zuei.